gonbidatu maiteak. Oso pozik nago nire festara etorri zaretelako. Sentitzen dut zuekin festaz ez gozatzea, baina bideo ikusten bazaudete, esan nahi du hilda nagoela. Eskerrak bideoa grabatu nuela. Zuetako askok beldurtuak egongo zarete, eta poliziari detona izango duzue. Lasai. Zuen artean bi poliziak dituzue. Gainera, mugikorrak kendu dizkizuegu. Beraz, zuek zarete, etxean gertatu dena asmatu behar duzuenok. Ez zaiatu emetik irteten, nire zerbitzariek ez zaituztete utziko. Ez da, inork ez hemendik aterako, egia jakin arte. Egia guztioi libreak egingo gaitu. Urriak bat. Gaur goizean, gure subjektua errealitateaz ihes egiteko pertsonai berri bat asmatu du. Interesgarria benetan. Urriak bat. Bere pertsonaia berriaren papera izaten jarraitzen du. Rol honekin benetan harria dela ikusi ahal izan du. Urriak 15. Egoera ez dela aldatu ikusirik, esperimentu berri bat aurrera eramango dugu. Honekin, espero du, errealitatera bueltatzea. Urriak 20. Bere psikologoa esperimentuaren parte izango da. Horrela, nola sentitzen den, hobeto kontrolatuko dugu. Bai? Nor da? Kaixo, detektibe jauna. Janire naiz. Ez nuen zure deia espero. Ze berri dakartzazu? Arazo bat izan dugu zentuan. Zein? Hilketa bat. Berehala etorri behar zara. Ez dut nahi, historionek egunkarietara llegatzen. Hilketa? Bertan? Benetan dinozu? Bai, benetan. Zure laguntza behar dugu. Bai, berehala izango naiz bertan. Itziate guztiak. Eskerrik asko. Zure zain egongo gara. Bai, aio. Urriak 28. Bere errealitatera bueltatzeko, eskaini diogun kasu fiktizioa ebazteko gutxi falta zaio. Gutxinaka, gauzak gogoratzen du. Desoreka pizkat adierazten du, baina bere rola ez du alde batera uzten. Beraz, gaur kasuari amaiera emango diogu. Gertatutakoa azalduz eta bere benetako errealitatea zein den aurkeztuz. Hor datu subjektuak. Kaixo, Sabi. Eseri mesedez. Zeran doa? Barkatu. Hiltziaren pausuak zeintzu den argi dago. Eta badeko zein den? Ez, oraindik ez. Ez dakit nola zenarbatek bere emakumea hilal duen. Egoera ezin zuen jasan.
eta zoratu zen. Halako monstruak desagertarazi beharko genituzke. Bai, eta zu monstru hori izango bazina? Ni? Ez esan zorakidearik. Sabi, non dago zure emakumea? Etxean, Ziur zaude? zer esan nahi duzu? Hitz egin argi. Mesedez, hartu horko egunkari horiek. Ez da egia. Zer bermakrueda da hau? Sabi, mesedez, lazaitu. Zertara zaude jolasten? Sabi, lazaitu. Utzi hori. Bezultima darikatua. Ez, Sabi, mesedez. Travel the world and the seven seas.